Ondo, irratia telebista askotan galdetuko dizute? Ja. Irratia telebista? Ordutegia beti defendatu izan du nik telebistakoa. Bai. Bai, dirusaria ere, baina hori ez da... Irratia, irratian zu orain ez zaude, igazki. Baina irratia eginda, badakizu ze... Oinarri ona, ez da? Bai, eta batez ere ze intimu dan, da ze derra dan. Magia, derizan hori. Zuk? Bai, gero jani azken aldi honetan... Telebista egiten oso gustora, Bai. Eta zentzu hortan, polimaitasunaren alde baita ere, ez da? Bai. Biak egin alba ditugu. Aldala. Bueno, filosofatzen egon gara ziaurretik, nabaritzen da. Nabari da. Bueno, telebista, estetika, irudia, musu handi bat gure makillajeko lankidei. Hau pasura, gure gaiakideak! Ima! Antion eta Nestor! Irene eta Imar, Beñat eta Nerea! Gabon! Antion eta Nestor, seguruz? Ongi, beste berriz. Ongi? Geratu beto Antxon edo eguneka? Bai, hori da eguneka. Batzutan indargioki, bestatzutan patxalago, baina hori bai. gogoz. Atxeden bakarra finaletik. Hori da, aurreko bikoteak eman zigun gogor da. Bueno, gogor. Den oso badira baregatua. 8. saioa, Nestor. Harin esaten da, baina egiten kostaten da, Bai, badia egunak, bai. Bai, 8 saio, 2.900 euro lortuta. Antxon eta erakusten egunetik egunera Miluze trebiak zariela. Noiztik, gogoratuko dugu, etorritakoak zinetela. Aurreko Miluzen eta parte hartutakuek. Kike garaikoak, bai. Bai. Biazi garaikoak. Baita ere. Hori ere defendatzen dugu. Bai. Menirra, bai, ondo. Antxon, noiztik Miluze zale, hasieratik? Pentsatzez, bai ez, hasi zanen garaia hartatik, eta bai. Nik lehenago ere banitzen zale. Saioa sortu horretik ere. Eta orain, Antxon etorri, tokaio etorri, eta... Hori da. Ez gara asko erresistentzia gara, Antxon? Opa. Zuk izan duzu klasean besterik? Antxonik ez. Izan gara horrela guarte batzuk. Bakanak. Bai, ez da? Onak, Onak. Guapuk danak, Baita ere. Ondo, Ezki. Nestor, Antxon, ongi etorri gurera. Kerrik asko. Irene eta Imar gurean 3. Gabon, bikote. Gabon. Bueno, entzun da. Txin. Bai. 500 euro. Bai. Ziratxarrak. Ez Bate dira, txarrak. bate. Zen nora bidean jarri nahi genuen, diru hori guztia. Viajetxo bat, azteko. Vale. Bueno, nik masterrare finantzatu nahi nu, baina bai. guaindik... Eta horre ez dago beste bekaren bat, edo? Bai, egongo bat ema. Baina, jende asko tortzen da, eta polita gazte jendea horrela osagarri bila, Miluzen ikasketak pixka bat finantzatzeko ere, Irene zuk galere bidaia nahiago aukeran. Eta ametxe egiten hasitan nora joango zinak ere? Edo Turkia edo Rusia. Bai? Bai. Bat edo bestea. Elkarrekin? Bueno, posible da. Begira, ari naiz ni plana frantxe motatze batean, ez da? Presupuestoa biok eukiko du, así que... Hori da, erdibitu egingo dugu. Gainontzean, ze Miluzen 3. saio izan da, badakigu pixka bat, biologia ikasten ari dela Irene, Aimar matematikan. Denbora pasata, Irene? Ze zaletasun? Bueno, mendia jutea batzutan nola azte buru pasa, bai. Asteburu pasa, ez horrela txango txiki bat. Bueno, baita beti Pirineotan eta asko ibiltzen garen bai, udara normalen familikin ojuten naiz. Ze ondo. Aimar, zu berriz? Ni kirol pixkatitea egin konforme. Bai. Pelotazo batzuk, pim-pam... Bikain. Paretari eta esan nahi dut. Bai, palan pilotan eta ibiltza zara? Bai, lagunekin, tampoco... Bueno, saiatzen. Debuta egitekoak ez gara momentu behintzat. Ez elu. Debuta egin zenuten Miluzen, bidea emankorra izaten ari da, eutxi horri eta animo. Kerrik asko. Gure bikote barria, Beñatetan Nerea, ze moduz? No. Urduri. Urduri normal, lagunak eta... Pixukideak. Zeon hori, Pixukideak? Claro. Bai. Pixukideak eta lagunak izateko tarteka egite dituzue gauzak batera. Bai, ia da. Paskaldu egon gelan egon. Bai, matrimonio bat gala. Bai, Praktikamente. Gero hor badagoelako, nik izan ditut pixukidik ikusi bestotenak egin. Bai. Bat goizez beste arratsalde. Ez, edo bat, gelan eta, Ja. onerako, Bai, bakoitza bere espazioa. Da gero esan, ze pixuki dona zara, konturetu behar. Ia preso ikusten. Lehenagotikan laguna ginen, orduan. Bai. Ondo. Bai, orduan etxean batera, kaina batera. Dana batea. Miluzera ere, bai. Miluzera batera. Norren idea izan da, edo? Eta zakuaira batera, bai. Eta pixuki izan baino leheno, Berriz hasi zianean Miluzekin tal, esan genuen. Vale. Jun beharko genduke.
Pues gaur arte. Eta orain sofan miluza ikusten eta bata besteri onak gara guazen. Bai, hori iritsi gara arte eta oien, Segun nivelatu dagoela, eta ja pixkat, egoa jeitxin zaigu. Bainat, ikasketak biologia inguruan eginda, eta gero hor hemen jarrita daukagu doktoretza egiten orain, okerrezpan hau? Bai. Astin zauz? Hoi da, pasaia. Eta zer da, ikartzen zabiltzena? Ba, a ber, hola, modu errez batean, hain naiz ikertzen ia zooplanktonaren animaliak, zooplanktona osatzen dutenek, izatzen duten antxoa arrautzen. Eta horrek eragin bat ote luken, behaien antxoa populazioan. Zooplanktona zer da? Zer ari da? Antxoa jaten? Antxoa arrautzak. Bueno, noski da, ondorioz, gero antxoa potentziala guztiak. Hoi desagertzen dira, eta, karo. Horren pixkat hoiak ikertzen. Giro, interesgarria irudi, Oso, katiek eta esaten gabiltzena, eta gaur egun itxosuepe bai zen mailatan dauzen, eta kontuan izan da, hor, badauz ere gina, Badago, bai, gehiagin. Sufritzen du nik, itxosue eta plastikoek, eta ez begiz, ez Mio, eta dinot, itxasoa ez dagotik. Ikaragarrizko ondarea da, bainat, esan dugu, doktoretza egiten itxas biologoa, nerea lanien zabiltz, irakasle? Oida, irakasle naiz, lanbide heziketan noa intxe bertan. Zer egiten? Ba, inglesa ematen dut erdita goi mailan, eta gero oinarrezko lanbide heziketan denetarik ematen dut. Dena? Bai, eta trivialak ite ditu, miluzeko saioak ikusi izan ditu, ordu. Oso ondo. Hori izan da nire entrenamendua lana, uztartu ez nire Miluze horrela entrenamendua. ikaslek eta ze ikas dezaten, zehazki? Denetari, kultura orokorra, bertsolaritza... Aurkezle hona nola izan. Hori ez justu. Bai? Bai. Edukazioa, edertasuna, humiltasuna, ondo. Eta programa, depende nolatatzen, jarriko diet edo ez ikusiko dugu. Ondo. Bainat, Italian egon zinen Erasmus egiten? Bai. Bale, guri laguntzeko dinot Italiako kontuekin eta? Bueno, laguntza izu, lasai. Eta nerea Bremenen? Oida. Guri laguntzeko edo bai... Bai, alemana pixkatzaia guetzen zai, baina... Italiara resagoa da. Bazen aranien esaten eta kontuek. Oida, ederto. Hemen laguntza badau, ederto. Baina nerea sorte, nongi etorri. Eskerrik asko. Zakua, eta ongi etorri, esango diogu honi ere, gaur jokoan, 11.950 euro. Pasa, barura. Ia esaten duten beraiek, Ia. Zakua, horrela fizikoki zegin behar da. Tira. Edo... Jaso. Jaso ikastolako laguna egin ongi etorri, ondo Anjon. Ondo. Horagari. Beinatetan erea, zuek aukeratu, zertan hasi nahi duzue? Fotokumeak triboaren berbak ikusi-makusi? Ikusi-makusi, kinez. Zuentzat ikusi-makusi? Hoi da. Antion eta Nestorrentzat triboaren berbak. Eta bertxotan, Irene eta Aimar, fotokumeekin. Ondo. Bikain. Antion eta Nestor, triboaren berbak beraz. Xiberrutz taldea? Ezaguna, bai. Xiberrutz, politikaria izeneko kantua daute, eta kanta horretan agertzen diren berbak hemen. Denbora, Antion, asko. Sosa. Asko. Ontsa. Dirua. Sosa. Aprobetxatu. Profeitatu. Bost axola izan. Futitu. Itxita. Zerratuta. Esperantza. Espantxa. Poltsikoa. Sakola. Eta familia arteko lotura. Hau, Nestor! Deep down. Deep down, dana, bikaina un puntu. Irene eta Aimar, galdera... Zer? Ez dakit egin aldan. Deseroso xamarra edo? Deserosue. Bai. Holan, azken zita eukizuena oso ona? Gogoratzen zuie? Egia da, Aimar, gaztea zarela denboran hain atzera egin behar izateko. Txirritatxo be, hortxe dabil, buf. Zitara bat... Izan du, bertxue dator. Irene Aimar, zuen oinak, izak hauek. Irene, ezagoa zeitan? Gaur sexu plana suertatu. Ordez. Izan behar zen. De masa... Baina bekoa gogortu. Bota? Eta... Egin zaidala. Erlaxa... Neure burua lasaitzen. Nabil. Sakon hartu dut. Arnaza...
oso benetan zine egiten, Dut. ez zitzaidala lehen. Pasa. Bueno, txirritatxoan arazoak izan ditu orduan. Bueno. Biak atxosterik, ez ondo, 60 puntu. Kasu horretan ere, atu anaza, Bai, eta, bai. bueno, pazientzia bizka bat. Turroi gogorra gauze derra da, Baina nerea, baita ikusi makusi proba ere, gauza ederra. Ondo? Bai. Ba, hementxe elementua. Bai, ba. Pintzela, teklatua, idazluma, estilografikoa, arkatza, boligrafoa, errotuladorea eta klera. Demora bainat, errotuladorea, 3. Teklatua, Bat. pintzela, Bat. estilografikoa, Bota bainat? 6. arkatza, nerea, Bost. klera, 8. idazluma, Bat. boligrafoa, 3. errotuladorea, 7. teklatua, 2. pintzela, Bat. estilografikoa, 4. arkatza, Bost. klera, 8. idazluma, 3. eta boligrafoa. 6. Aupa! Ederto! Ikusi, osatu, danak, puntu, Zoragarri. oso ondo. Anton eta Nestor, zailena egin dugu. Bai, hasi gea. Hasi. Segi orain, imintzio batzuekin, Irene eta Imarro estaldean. Bai, hartu lekua. Eta lehenbiziko errondara zuzenean. Demora! Ondo? Bide irikitzen aizea. Ez. Arraunen. Bueno. Piragua. Piraguismoa. 6. Bero, bero. Osea, 6 zeate. Bai. Arraun. Kaiak. Ez. Bero, bero. Nola da? Ondo. Bigarrena barkatu, bigarrena. Txoria. Egan. Bai. Erlea. Ez. Txoria ondo, Txori txiki bat txantxangorria. Txikoa. Hori da? Bai, jode. Bai. Zoaitzen zulatzeuna. Hori. Nola da? Karpinteroa. Ez, hori ez. Ez, bale, hori ez. Zuaitza ez. Txikiua. Kolibri. Bai, kolibria. Zuaitzen ez, loretan, hori da. Hirugarrena. Mozkorra. Bilagun mozkorra. mozkor. Bata bestela. Bilagun. Pareja die. Txikitero. Ez. Despeiga. Bai. Bilagun despeiga. Oso ondo. Lehenengokue? Lehenengokue? Bi mozkor despeiga. Bai, hori esan duzu. Vale. Raftina. Behar izan dugu beste estututxo bat, baina raftina Irene, familiarekin Pirinotara joan da... Ez. Ez? Bueno, lastima. Ba, plan hona da, Despeidak zer? Ni izan izan anaiarenean. Bakarrik? Bai. Jo, ba, zorionekoa zu. Bueno, bai, zituzu laket. Ez, da askotan egon nahi. Ah, bai, Bai. Eta... Bai? Bai. Ni luzea da, bai. Bai, mesedez, Bai, stop. herri. Berroina puntu! Abolizioa, abolizioa. Bai, abolizioa, mesedez. Abolizioa. Irene Aimar, lekua, bainatetan ere bestaldean. Etxeko sofan bagaune bezala. Bota lasai. Antzeko. Demora. Apa Aimar. Lo, amets. Oia. Bueno. Litera. Zerra? Lozakua. Burkoa, lozakoa. Koltsoia. Koltsoia, hori bai. Vale. Tiroketa bat. Cowboy bat. Untxea, iztaria. Ehiztaria, Bai. asuna. Burruka, boxeoa. Vale, rineko aurkezlea. Vale. Bat Boxeo da. aurkezlea. Bat da. Bat da, rineko aurkezlea. Eta bestia da boxelaria hor burrukan da bilena. Eta arbitroa. Bai, ondo. Bueno, arbitrorik ez dugu, baina. Bai. Arbitroa, ezu ikusi baien nereak, bai. Aia. Nerea begirazi arbitroa be baian. Hori ere badago. Bai. Mike Tyson ikusten dudan. Irudimena. Elementu asko zaude. Gauza asko ikusi ditu. Oso ondo, zuek 60 puntu, oso ondo. Ondo.
Hau egin duten boxeo izarretan eta mikroa goitik erori eta... Gaur, Miluzen! Ba, hori, ondo. Lankideok posible da orain? Ez da posible, lastima. Behianetan ere hartu legua. Antxon eta Nestor rinaren bestaldean. Manu Maritxa bar falta da hemen, Da, Pedro Mari, Baita ere, egia da. Boxeo izarretan. Demora! Aparra irakiten. Bai. Arrautzak irakiten. Ez. Sopa irakiten. Ez? Errezau. Marmitxa bat irakiten. Irakiten zer. Ura Ura irakiten. irakiten. Ondo. Hortzak, Espainiak, pintalabios. Bai, Espainiak Espain margotzekoa. margoa. Bai. Alde, irakasleak kastigatzen. Zigortzen kaleratzen. Bata irakaslea bestea da. Ikaslea, Eta zigortu kaleratuta. Kaleratu, oso ondo. Nestorrek asmatu du, ikaslea zer kaleratu. Kaleratu. Ontzat, eman aurretik Nestor hasi daia bueltako bidea. Ondo egin dugu, badakigu, oso ondo. Kaleratu gaur egun alda? Edo eskubidietako ikasliek? Aurrena ditu hartzaio gurasoari. Eskubideak eta bete beharrak, biak dauzkate. Bai, dinot, kaleratu alzu baten bat? Bai. Ba, bale. Gaiztozekin badan bai. Ez da dute Hortan gomendatzen, oso baina. ona, aipatu izan dut uste dute, baina periko filosofiakoa. Itxi atea kanpotik. Oso era sotilean. Nik mintzen nindun bai, Bai. Serrano kalera. Serrano kalera. Gogorra, Bi abizen, Ilaski Gogorra. Serrano kalera. Ez, Serrano kalera. Kalera. Iruroia punto, Ondo. zuak erto! Gogorra. Bai, baina... Gogorra. Ze ideagatik? Berba. Miluze. Eroglifikoak. Horra itxitinot, momentu baten, atie kanpotik sarratzi denporaz, ondo dator? Ondo. Bizitzan gero gauzak egiteko. Ikasi garra, hortatik ere. Andon eta Nestor, lehenengo eroglifikoa, denpora. Hori bai hori, Nemo. Bai? Memo, memoria. bai. Bikain. Nemo horia da, Nemo horia, memo ordezkapena egiten dugulako horia zen, memoria, bikain. Zer moz gabiltza, memoria zeta? Bueno, Gero eta txarrau. kilikolo. Gero eta txarrau, bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Jaio berria, oraindik dago, Agin barik. ez, nor da? Ez dakit. Bale, Hortza, agina. bai, agina bai. Agin, jaio berrein dago. Izena dauka Amagina aktore arreba. hori. Amagina arreba gabe. Ez. Amagina. Ama ez? Aita gabe. Agina arreba. Aita agin gabe. Emma Stone. Emma. Ema gin edo. Emma aginarekin. Emma aginarekin. Ema ginarekin. Ai. Eman ginarrebak, aita ordeak, denetik bota dugu. Saiatu gara dago. Emma Stone ez dakik Ja. guardan, Zatozen hoi, ikasin orden Emma Stone. Erogliok dako beran poster bat lanien Bere krasa dagoela. da, Bai, bere krasa da. Baina, bai, ikasi mesedez. Antxon horrari da, ondo, memorian ondo dintzatu. Bai. Gabe. 50 puntu, bikote. Iron eta Imar, pare bat eroglifiko zuentzat be bai. Lehenengo hau denpora. Itxasontzia joan da, Dora... bai? Ondora. Oso ondo, oso ondo. Bond hori berezia da, Dora Bond dalako. Dora Eta Bond. orduen Bond ora, bekenduta ondora. Oso onda. Ikai? Bale? Bond edo Dora? Zein da zure krasa? Dora. Ja, krasea horrela galduta, Dora. Bondo, beto, eta... Pa ez pa... Dinot, artista eta obra, tenga gari gara. Bigarren eroglifikoa denpora. Argazkian agertu zara, Txiribiton. ez? Ah, ez. Txirri. Bale? Vale. Irri. Irri ez? Iribartxu. Ez? Zein nahi dugu? Irri bai, erantzunen zati zer gehiago? Irri fartxu. Ez. Ah, hori zan ez. Txirri, barrez. Barrez. Zegoena nahi dugu, teixaken duta irri, barrez. Irri barrez. Irri barrez. Bueno, irri farrerdi bat. 50 puntu, bikote. Vale.
Bainat nerea, bai irri berri galdu barik. Iaz bat egitugu hieroglifikoak. Lehenengo hause. Oso trebea naiz. Hasi irakurtzen. Bai. Bai? Karte txirrin. Karte? Karte txirrin, karte kanpai, karte. Karte kanpai, karte sirena, karte alarma. Bale, txirrin soinua ez bestera batera. Oso trebea naiz. Karte? Kartetan. Bale? Kotxeari ingelez ez, karte itzan diogu, karte eta kanpaiak hieroglifikoetan tan egiten du, kartetan. Oso ondo. Karte txirrin, karte tolon. Ondo. Hori kotxi ez da, Mr. Binena. Egia da. Hau kotxi... Norena da? Ba, jintzunena, gitxienez. Edo Starsky Hatch edo... Bai, estilo hori. Edo Sheriff Lobo edo. Vale. Bigarren hieroglifikoa denpara. Ezingo dut nigatik egindakoa. Kokoan. Ez? Laburrau? Kokon. Pentsakoan. Konko, pentsatu. Kon, bada erantzunen zati? Konpentsatu. Bai, bale. Koko osoa da. Eta koko erdia, hieroglifikoetan. Kon, pentsatu. Konpentsatu, oso ondo. Koko osoa zuentzat, 1 puntu. Ondo. Jaso, prest? Bai. Jaso, Miluzeko zuaren deia darra. Hor! Bai! Aurrera! Hau pasuek! Antxon eta Nestor, lehenbiziko eskua hauxe. Esan dizut, otorduaren aurretik ez emateko. Hauetako ze izen ez ezagutzen da argazkiko senda belarra. Arnika, berbena, zoko belarra, pareta belarra. Berbena. Zoko belarra. Pareta belarra? Ondo. Adibidez. Bokala? Zuek. Agu. Ondo. Antxon eta Nestor entzun. Kanariar uarte bat tani, kantauriko beste bat zatoz, dena jantziko daudin. Nola dizena Izarok Valeria Castrorekin batera atera duen kantu honek. Amiguita como tú, mi muy mejor amiga, mi amiguita edo amiguita como yo. Mi muy mejor amiga. Amiguita como tú. Ondo. Bokala? Ba, kanta zegun euri. Bai, ez da. Kara, Laguntzu. kara. Hauetako nori egin diogu zuma. Oier Sanjurjori, Josebe Iturriozi, Iñaki Artolari edo Aritz Gamboari. Bai? Josebe Iturrioz. Bai, ez da. Begize politxek, eh? Bokala? Esan dizut, otorduaren aurretik ez emateko. Ez dakit, probatu nahi duzuen. Edo aurrera? Aurrera. Aurrera. Entzun! Wow. Will it make it easier on you now? You got someone to blame. You're sad. Ona, nola du izena? U2 taldearen kantonek. 1, 2, 3, 14! Hai. YouTube, batxu. 1. I esango du. Eta? Eskatuko dugu. Bota? Litxarreriak jan eta bazkaria ukitu ere ez. Esan dizu pa, Aimar. Oh. Ondo! Como baina! Iren eta Aimar, lehenengo komodina, lortu duzu, eh? Bigarren komodinarako abantaila ezaguna, bigarren eskua ezaguna dalako. Itxurakeria besterik ez du horrek. Vale. Hauetako norekin, nahasi digu adimentxuk, hasi, muniain. Katxali Miner, Katix Agirre, Itxaso Martin, Eider Rodriguez. Katix Agirre. Katxali Miner.
Eider Rodríguez. Bai, izta? Jode. Bueno. Bokala? O. Irene Aimar, entzun. Dupla eta Julietaren gauzoro bat Barcelonan kantuan zamaten lizentzun dugut estimo. 16. Gerra batea. 8. Ondo. Bokala? A. Irene Aimar. Zein da Francisco Javier Torrontegi Arribasen, ez izena? Arri Torrontegi, Herri Torrontegi, Ar Torrontegi, Horri Torrontegi. Arri Torrontegi. Gerra batea. Herri Torrontegi. Eta bokala? E. Irene Aimar aurrera, entzun. Wow. Nola dizena entzun dugun abeslariak? Gary Downhill, Gary Halliwell, Gary Moore, Gary Fontana. Gary Moore. Oso ondo. Bokala? I. Azken erronda, Mateioka? Bai? Bai. Nola du izena errek filmeko printzesak? Ramona, Fiona, Elsa, Lisa. Fiona. Zera, despegida bat hau? Zagipa? Wonder Bra, Fionak. Bokala? U. Bai, beste zen. Eta? Urrea paparrean eta zuloa diruzorroan. Zura gerean. Epa! Ondo! Bigarren kodadina, zapatzuek. Fuerte, agintza hauek, bainatetan erea. Bai. Zuen aukera hause. Egunen batean, muturrez aurrera eroriko da. Hauetako nor, bilakatu digu adimentxuk, antzinako kirolari, Malen Altuna, Itziber Grados, Izaskun Moiano edo Maialen Artzaluz. Izaskun Moiano. Aitziber Grados. Bai horixe. Nabarmen, bai. Bokala? O. Entzun? Nola jarraitzen du, Latxamaren? Arrapatuta. Ona bezia, Arrapatuta, arrapatuta. Oso ondo. Vale, ez dakigu hainikan. Bokala? A. Ez ez. Nongo paisaia ikusten dugu, argazkian. Bardea. Bardeak. Ikain beste bokal bat? Hoi da. Eta aurrera, ez da? Bai, aurrera. Entzun? Nola du izena entzun dugun taldeak? The Strawberries, The Carolinas, The Fresons, The Supremes. The Supremes. The Fresons, Stop! In the name of... Stop! Bo, Diba batzuk, Bai, ez da. Bokala? I. Ari gara, puntua pilatu baina. Bai, nio, asmatu ez. Egunen batean muturrez aurrera eroriko da. Beterokoak beharreta. Ez dakit. Ez dakit. Ale, Azken zuek ere ez? erronda? Ba, azken erronda? Nola du izena Lur planetak gertukoen duen izarrak? Eguzkia. Azken bokala? Beta. U bakarrik falta da, ez da? Hoi da. Bau. Ba, hortxe, Beterokoak beharreta. Eta lotia... Lokarri... Bai? A ber, betarrekoak behar eta lotxagatik ezin jantzi.
Ezarreko jantzita, ikusi dugu? Ondo? Eta markagailuak, adi begiak zabaldu danok, 310 puntu komodinik, ez? Antxon eta Nestor, 310 komodin, Irene Aimar, Beñat Nerea, 490 eta komodina. Zein da zuzena? Saleri gabe, Antxon Nestor. Bai. Zeu kasiko zareteran zuten. Lehenengo errandan jakin nahi duguna da, fikziozko robotak dira. RBDB, Patreon, Xenomorfo, Terminator, Optimus Prime, Data, Wall-E, Megaman, Bender, Matajari, Megatron. RBDB. Izarratako gerra. Irene Aimar? Wall-E. Izen bereko filmeko protagonista. Terminator. Hala ez. Optimus Prime. Transformers filmean. Megatron. Film berean. Bender. Baikaro Bender. Non? Futurama. Megaman. Bai. Azken zuzena? Komodina erabiliko dugu. Ba, datari eskerren da, 40 puntu. Irene eta Aimar. Ondo. Bigarren erronda, Irene Aimar, zeu ikasiko zarete. Esan nahi, positiboa dute. Plazera, ikusgarria, bozkarioa, gaitza, alegrantzia, galtzapena, atsegina, mesedegarria, biosbera, maltzurra, ez dinobeki. Ikusgarria. Plazera. Atsegina. Mesedegarria. Ez dinabeki. Bozkarioa. Irene Aimar, Alegrantzia. azken erantzun zuzena. Komodin erabiliko dugu azpari. Oso positiboa. Modena. Biosfera izatea ona baita. 40 puntu. Markagailuan. Beñat Nerea, 3. errondan pasta motak dira. Mafalde, papardele, bucatini, penne, seiti, linguini, cannelloni, disci volanti, polpete, spagie, fantonelli. Pe igual txinetarrati ez eta ez italiarrak, baina bueno. Beñat, Nerea. Pene. Peni. Eski. Cannelloni. Papardele. Toskanako pasta hau. Linguini. Spaghetti oikoak. Bucatini. Tutu formako espaguetiak. Komodina. Motin, no? Ziti, zilindro itxurako pasta. Fantonelli. Hau, abizen bada. Antxo, Nestor? Polpete. Arai golak dira, hauek. Irene Aimar? Seguru tarete, Spiage. Spiagge. Ondartza italieraz. Punturik ez, eta markagailuak honela geratu zaizkigu. 310. Antxonek eta Nestorrek, 460, Irene eta Aimar. Beñat eta Nerea 420. Maton! Antxon eta Nestor, txalo eroa dikote bani. Apatzuek! Zemi luzeak. Datu errepaso bizkorro bat. 8. saioa zenuten hau. 6 final jokatu ditugu. 2009 euro pilatu ere bai. Zer gehiago, Antxon? Bueno, eta ondo pasa, eta jende ona zautu. Gustora ikuzarete? Bai, oso gustora. Zer dio, Nestorrek? Merez izan du, bai. Gogoratuko dugu bigarren itzulia izan dela hau, Bai. aurreko miluzen begon da. Bai. Antxon, bestak beste zuek zaku potolo bat eskuratu zenuten. Hori da. Bestelako
bestelako kontu bat, hau, horremazte urtetan gero. Baina aurrekoan oso ondo, eta baingoan ere paintzat irutxo batekin bagoaz, eta pozik. Harri, Siziliara bidea egiteko aukera? Zergatik ez. Antxon eta Nestor asko osatu dugu, zuen bizitarekin, eta Miluze bikainak izan zarete. Eskerrik asko! Berritasunakoa Miluzen, Antxon eta Nestor agurtuta, aurrera, Irenek eta Aimarrek. Ez da gutxi, Ez, bate gutxi. Beinatetan ere, azesanik ez? No, posti gaude. Haze iritsiera. Sinistezina. Arrasando. Bueno, orain badakizu zer datorren. Zer dator? Sokatira. Etxeko sofatik eta zer moduz? Bueno, Hortxe biltzea. tentsa iristen da etxea baita ere, horren hemen. Hori da sofatira, hau da sokatira. Hemen tentsioa biderkatu egiten da. Erantzuten zorionez, Irene eta Aimarlenak. Hartu legua. Eta guazen sokatira da, sokatira. Demora. Zein da Monk telesaileko protagonistaren abizena? Paso. Monk. Zein euskal lurralderen artean dago Urkiolako parkea, Bizkaia eta Gipuzkoa. Araba. Zenbat atomo oksigeno ditu sodio sulfato molekula batek? 4. Ondo. Zenbat ukitu egin ditzake gehienez voleiboleko talde bakoitzak sarea pasa aurretik? 3. Eta ze aktorek gorpuzu zuen Hermione Granger pertsonaia? Emma Watson. Bikain. Ze kiroletan aritzeagatik nabarmendu zen Alberto Berasategi? Pilotan. Tenisean. Eta zein mendikarretan bizi ziren Heidi eta bere aitona? Alpetan. Alpetan. Nafarroako zein herritan dago Mastegi futbolzelaia? Irurtzun. Lesakan dago. Txile eta beste zein herrialde hartzen du Patagoniak? Argentina. Ondo. Zeren bila zebilen Peter Pan Wendyren logelan sartu zenean? Kampanilla. Bere itzalaren bila zebilen. Ze izaki bizidun mota da kukupraka? Landare bat. Lorea, landarea, ondo. Ze hiriburu ezagutzen zen lehen Angora izenarekin? Angola. Ankara. Eta zenbat kontinentek dituzte 8.000 metrotik gorako mendiak? Batek. Bai. Ze elementu kimiko osatzen du ozonoa? Oxigenal. Bai. Amaitu esara zarra. Zorrak zor, lepondoa? Hor. Lodi. Bizkaiko zein udalerritan jaio zen Julen Guerrero futbolaria? Paso. Portugaleten. Zein koloretako jaka jantzen du golfeko Augustako masterrako irabazleak? Berdea. Berdea, bai. Zeman metro karratu daude 5 hektareatan? 5. 50.000. Zein animalien lasterketak egiten dira kanodromoan? Txakurrak. Txakurrak. Ze loreri deitzen zaio elurretako lorea? Paso. Edelweisari zenbat lapur ziren Alibabaren ipuinean? 40. Ondo. Ze aliazio lortuko dugu eztainua eta kobrean astuta? Brontzea. Brontzea. Asteko zein egunetan jokatzen da Kontxako banderaren ohorezko txanda? Igandea. Ze izen ematen zaie ekuatoreak bere izan dituen lurraren 2 erdietako bakoitzari? Hemisferioa. Ondo. Zein euskal hiriburutan dago Bonat museoa? Donosti. Baionan dago. Zein euskal hiriburutako eskubaloi taldea izan zen Portland San Antonio? Beste hiriburuak? Iruñean. Irene eta Aimar. Sokatira bikaina ikusi dugu. Gaur bai eusten Polita gainera. bitaldeak oso ondo. Biologia galdera galde batean eta bestean eta erantzun ondo eta ondo. Oso ondo zuek, Irene Aimar bikain zabiltzate, Miluze trebiek eta bihartik aurrera gure veteranuak. Bai. Ze moduz? Guztua, ondo. Gu zuek azbe bai. Hau zuek, urrengo arte! Beñat eta Nerea! Lagunak, pixukideak, Miluzeko lehiakideak, ona gainera. Gaur iritsita finalera arteko bidea aurratu dugu. Espero egia esan, Nabari dut, bai, ez uste zera hori. Bai. Konfiantza gutxi? Bat ez. Edo besteengan gehiagia gehan. Bai, Ba, sinetxi zu ongan. Eta sinetxi zakuaren pixuan, ze gaur badu pixka bat. Miluzen jokoan, 11.000 bederatziehun eta 50 euro. Eta esan dugu, zakua aldela, egin behar dela. Jaso. Jaso ikastola irinetik.
Bomba! Eskerrik asko gurean izateagatik. Etxekoek lasai, Lasai. Gurekin bat egiteko momentua aplikazioaren bidez. Bitu? Jaso ikastola, zure eskoliak izena? Askorain. Askorain ikastola. Bai. Nire Leizalde ikastola. Bai, gero gu institutora joan ginen. Nire institutuek margolari baten izena. Benito Barrueta, sant, institutun izena. Baina nire zuen eskolien izena? Nire Peña Florida. Eta nirea Zubiri Manteo. Bitu? Ospolita. Peña Florida leku bat izan lehike pertsona bat bai. Konde bat begon zan. Bitu? Adi, bainatetan erea, hezkuntza arautuaz arituko gara, lehen eta bigarren hezkuntzako ikastetxeak, Euskal Herriko ikastetxeren batek haien izena darama. Denpera. Aurelio Arteta. Estitxu Robles Aranguiz. María Dolores Aguirre. Zergatik. Miguel Unamuno. Bai. Koldo Michelena. Bai. Errenterikoa. Emilia Zuza. Lourdes Iriondo. Ez dakigu. A ver, pegatzeio baina ez dakigu. Iñigo Aritza. Pegatzeio baina ez dakigu. Vicenta Mogel. Fijo baiez. Agustín Ibarrola. Zergatik, ez? Katalin Erauza. Bai, nego nintzen. Bai. Egiaztatu egingo dugu. Oiakazki? Vale, fijoak ez duguna bakarra. A ver, bueno, Katalin Erauza? Pues, Iñugaritza, hau zala, erregezana, osala. Ja, baina regezana. Gero, hau ikondo daude. Fijo? Ez dakit. Ez dut uste inbizten. Vicenta zerrat, ez. Pago Vicenta. Katalin Erauza, bai. Agustina? Ez dakit. Baina, kentzen. Eta jartzen dugu estitxu. Norretik. Ez dakit. Estitxu. Egiaztatu? Eta Lourdes. Hala, bai ez da. Bai. Bai ez da. Ai, ama. Hiruakatz. Vale. Ba, Aurelio Aguirre. Kendu barra baten bat, Bai. ustez, lehen zen dut. Venga, estitxu ez. Bueno, ez dakit, kendu dute. Emilia jartze du. Nik Bizenta jarriko nuke. Bizenta? Vale. Eta kentze deu Inigo. Bai, errega dela. Bueno, eski hau iguala. Bueno, berriz agiztatze du. Ze gaztien Berriro? dugu. Zeiakatz. Nada, danak berriz. Berriro jartzitugu berri. Inigo Aritza, Eban, Kendu Lourdes. Kendu Lourdes, eta Eta guain. bat, ema gehiago kendu dago lehen. Ez, Bizenta, Bizenta. fuera. Fuera. Hala. Orduan, ba, Agustin jarriko. jarrita genekan lehen. Bai, ba, Baina, bueno. Emilia Zuza jartze deu. Ez dugu gehiago konprobatu, Ez horretikan. Ba, estitxu fuera. Denpora. Jo, Bainatetan erea, urrezko galdera. Euskaltzainak izan ziren bi, denpora. Koldo Michelena. Eta... Ez dakit. Aurelio Arteta, ez que zait. Aurelio izena graziosti. Maria Dolores Azken segundoak sartu? Ai. Bueno, Agirre. Bueno. Hacemos? Bueno. Bueno. Batzuk ondo, eta beste batzuk ezki. Bai. Zakurik ez, baina bueno. Miguel Unamuno. Zamat ikastetxe egongo di Euskal Herrizen? Ez dakit. Asko. Bai? Plazaren batere, bai? Laroita emezartziko belaunaldiko idazlea. Bere izeneko ikastetxeak ditu Gasteizen eta Bilbon. Bilbon Plastiebe bai, esan duguna. Koldo Michelena, bai eskoremoan. Gasteizko eta Errenteriako ikastetxe banari ematen die izena Euskal Herriko Unibertsitateko katedradun emerituak. Katalin Erauso, nerea zer? Horregin ditu nik praktikak duela 2 urte. Egon naiz, bai. Argi genekan bateako. Bai? Donostian? Nire txondoan. Emilia Zuza, bai eskore ekarri dugu. Bai? Ditu? Irurozkiko maistra Santurtzin 36 urtez irakatsi zuen eta bere izena jarri zioten ikastetxeari. Hasi gara dirutxua pilatzen, bainatetan erea, Lourdes Iriondo ez eskoan.
Lourdes! Ez dut jamairuko kantaria. Bere izeneko musika eskola du urnietan. Musika eskola bai. Musikaria, bera? Eskolarik ez. Vicenta Mogel, ez ezko eremuan. Merituak egin zituen, Euskeraz argitaratu zuen lehen emakumea. Donostin, Trinitate Plaza Dantz, handau etxi, ez da? Vicenta Mogel hemen... Plakak eta... Bai, ni plakari begire baten nahi. Bai. Horrendan bizigea, baina ez da fijatu. Ikusi hor, bai. Agustin Ibarrola, ez ezko eremuan. Baso bat badu. Omako basoa. Bitu. Berea. Aurelio Arteta ez ezko eremuan. Zuzena? Euskal Herriko margolaririk garrantzitsuenetakoa bera, baina ikastetxerik ez bere izenean. Bitu aurrekoen egon nintzen, Arte Ederren Museoen, baina Arabakoen Gasteizekoen, Gasteizen. Bilbokue oso ezaguna dalako. Ze leku ederra. Ez gaino izan. Ba, Zona aurrikoa, aipatu zuena bai, gainera, ezta? talakoan aurrien, zora ahurianen aurren hobeto esan da, eta ikaragarri ederra. Bere lanak ere bai, tartean. Arteta ikusten, hau ez zabalik, ederto. Inigo Aritza. Bai ezko eremuan? Iruñeko lehen erregea, Erregea, arista. Altsasun du. Bere izeneko ikastetxea. Estitxu Robles Arangiz, bai ez, zibili gara. Ez ezko eremuan geratu da, zuzena da? Alderantziz, behar genituen, Estitxuk abeslariak Baionan dauka bere izeneko ikastetxea, eta Maria Dolores Agirre Errezilgo Euskal Idazle Itzultzaile Maistra, merituak egin honek ere, baina izenik edo bere izenean ikastetxerik ez du. Lareun da €50 beñat, Nerea, oso ondo. Zer egingo dugu? Izozkailua bete etxian, gidaitxu bat egin, eta alokairu ordaindu. Ez du askoz gehiago ematen momentuz. Alokairu ordaindu honekin da guk jartzen dugunarekin gainetik. Beñat Nerea, ba, €1000. Aldatu egingo ditugu. Lareun da €50 gaitxik. Asko zebeto. Hobeto, bai. Bikoitza baino beto. Urrezko galderan, Beñat Nerea galdetu dugu, nortzuk diren euskaltzainak? Koldo Mitxelena, nahiko argi ez da? Koldo Mitxelena, bai? Noski. Urgazle izendu zuten, 1950ko urriaren 27an, euskaltzain oso, 52ko ekainaren 27an. Beñat eta Nerea. Miluzen etorri. Finalea zailkatu. €50 eskuratu. Eta Maria Dolores Agirre, erantzun zuzena bada, urrezko galderari esker, €1000 eskuratu. Beñat, Nerea, nahi dituzu €1000? Bai. Asko. Bai? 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 Beñat Baldea, gaur, Miluzen lur hartu, eta aurrezko galderari esker €1000 zuena dira, lehenbiziko saioan. Zorionak. Mila musu zuen jetxera!